Euskal Herriko basajaunak, aspaldi bizi izan duzien edo bizi dia, ez dakit oraindikan ziur, eskutatuta dira, ote ditugun, basajaun bat ba omen zan, eta bakarrik bizi zan, eta aspertuta zen bakarrik bizi ziaz. Eta nahi zuen umetxo bat euki, baina, umetxo bat eukitzea ez da erraxa. Eta orduan pentsatu zuen, bueno, ni ja askautan hemengo nere bi hauntza hauekin berriketan jardutian, ez, ni berretena da umetxo bat, bueno, ba, ze ingo dut, ba, bokit. Han inguruan zekan enbor bat hartu, eta enbor horri burua, eskua, gorputza, oinak egin zizkion. Begiratu zunean, ez zion asko konbentzitu. Ze, oso pisutsu zan, oso gogorra zan. Eta pentsatu zuen, ba, hau ez da egokia ume bat izateko. Oh, hemen inguruan, lokatz putzu honetatikan, ba, lokatz honekin, bilduko ditut, ingo diot burua, besuak, hankak ingo dizkiot. Ata zitzaion, ume bikaina, baina aukeran zikina. Eta zikina izateak ere beti asko erakartzen. Eta baztertu zuen. Inguruan begira begira, eta zer izango? Ah, ahuntzai emate dieten gatza. Horrekin ingoet. Intzion burua, besua, gorputzak hanka, eta hantxe sortu zuen, ba, beak gogoko zuen umetxo bat. Eta izena, Gazine jarri zion, nola ez. Gazine basajaunakin bizi zen, eta gauero sutonduan elkartzen zienean, basajaunak kontatzen zizkion, ba, munduan zehar zeuden gauza miresgarriak, Afrikakoak, Mauritaniakoak, Marruekosekoak, danak. Eta bereziki, itsasoko kontuak kontatzen zizkion. Gazine txundituta geratzen zen, basajaunak kontatzen zizkion historiekin, eta beti eskatzen zion, mesedez, bidaietara beakin eramateko. Baina basajaunak beti aitzakiren bazekan. Ez, Gazine. Intzak urtuko zaitu. Jo, Gazine. Eta animalin batek jaten bazaitu. Bueno, Gazine, eta euri zaparrada batek harrapatzen bazaitu. Eta Gazine beti etxean gatzen zan. Gau batian, basajauna lo zeola, Gazinen mundu ezagutzeko grina hori berpiztu zitzaion, eta isil-isilikan atea zabaldu, eta abiatu zan. Mendian gora bera, ibilian, goizaldian, halako ur eremu zabal batea iritsi zan. Beak, ez zekien zer zan ura, sekula ez zuen halakoik ikusi. Eta bat-batean entzun zuen, norbaitek deitzen ziola. Gazine, zatoz! Gazine gerturatu zan, ahots horrek esate zion lekura. Eta gehiegi gerturatu zan. Uretan hankak sartu zitunean, hankak urtu zitzaizkion. Ahotsak jarraitu zion esaten, Gazine, lasai, nik zainduko zaitut. Segi, hemen zain naukazuta. Eta sartu zan gehiago. Eta gorputza hartu zitzaion. Burua besterik ez zitzaion geratzen, da ia Gazine larrituta, ahotsak jarraitu zion esaten, Gazine, lasai, murgildu zaite itsaso honetan, eta betirako nik zainduko zaitut. Gazine murgildu zan itsasoan, eta Gazine bertan urtu ez, bertan bizitzen geratu zan. Eta horregatik nere amonak eta nere amak esaten zuen moduan, itsasoa gazia, Gazineri esker omen dakau.